Bagoaz Bilboko Deportibo pilotalekura, hor dira protagonistak eta baita ere pres gure esatariak. Koldo Aldalur eta Javier Arkarazo. Arratsaldeon eta zuena daitza aurrera. Arratsaldeon Mikel Olazabal, arratsaldeon ikusle zaituztegun guzti hori Bilboko Deportibotik. Hala da bai, Gaubeka eta Fusto biak pres dira Euskal Herriko pala txapelketari dagokion neurketa jokatzeko. Bi pilotari kantxa hundi batean, ez da lan erraza izaten batipat eskuetan pala soil bat izan eskero. Dena den, bi aurrelari dira, bata Armintzakoa, Gaubeka, bestea berriz Buenos Airesekoa, eta bi artista dira tanto egiterako orduan batipat. Javier Arkarazo. Egi parte bat badu horrek, ez dela erraza bi pilotari kantxa oso batean natural xabar aritzea pilotan, baina bakarren batzuk aritzekotan, edo bi apurtzailea hundi, Rekalde eta Lujan bezala esate baterako, edo bestela itxura hontako bi artista. Bai, ontxe momentuen, bizo diez artistak, ez da? Da, batan nik esango nuke, gehitxu izango da, bestie bino. Hemen kasuen, Gaubekanik artista tanto gehiten igual, hobetutxu gehiten deuz. Oin, bestie teknikotik ondoa bil, da gauzadeko beren alde, dana, inderradeko asko, eta deko esker bat, Gaubekak ez dekona. Horri ikusiko haber gauzelan moldatzen den hemen. Esan behar da, kokatzeko txapelketa hau, 8 pilotari ari direla ligaxka batean, ligaxka hasi berria da, baina bixi-bixi joango da. 8 protagonista ditu txapelketa honek, eta denek denen aurka aritu beharko dute, erabakitzeko azkenean finalean zeintzu izango diren. Eta 8 horietan pilotari arras ezberdinik bada, zate baterako, orain jaipatu dugun bezala, Lujan Bera, edo Iriondo, edo Unda, horiek alde batetik, eta beste alde batetik, Lujan, Rekalde eta jotzaileak esan beharko genuke. Zakatzaileak batipat eta jotzaileak. Iazko txapelduna, Fiskar, eta iaz txapelketa hundi egin zuen Gaubekak, baina gaur esan behar da arerio txarra duela. Arerio gogorra izango da Fusto, baldin eta Gaubekak sakearekin hanbeste asmatzen ez badu. Orain arteko bizakeak biak oso onak izan dira. Bai, sinestu ez dugu moko saki izan da, Ze Fusto moko pelotari bat izan eskarreko ormane hartu pintu zen, Kruzeo guantxe bertan eitzo. Eta hor linean zeidu biko dau, alizen ezkero behintzat ez da erresa. Zaila. Ikus ezagun hirugarren sakea. Hau ere sake oso politea, oraingoan eraman du Fustok. Hormabikoa Gaubekak, eta pentsatzekoa zen, horrelaxe aterako zela Gaubeka dida. Egin ala galdu, tantoa amaitzera, hor biak 8-8 edo 9-9 azten badira, hor galtzeko aukera handia du. Armintzakoak, eta hor estuneiko pilotarik aldiz ikusi egin beharko da. Ze gertatzen den, sakaren jabe egiten denean, Ramos Mejia herrian, Buenos Aireseko herrialdean jaio zen pilotariak. Lortu bere lehen da bizikoa. Eta beraz, oraintxe zengo du aukera, jakiteko batetik ea pilota berarekin jarraitzeko asmoa duen, eta beste batetik ea asmatzen duen sakearekin. Aber, zelan, bera bentaja getxukengo dau, bera eta dutzu moruen eta tema dau eskerrera, aber, errestu den esan ibiltzen den Gaubeka. Gaubeka dekona lehen esan duzu Koldo, aukeri bauko lehengo aukera nire botakuzo jugadie honek. Hau ez du pelote guen. Hortxe duzu. Esteban Gaubeka. Goiti berainoko pilotaria. Dirua doblean dago Fustoren alde. Orain 100 ari dira eskatzen azpitik. Naiz eta markagailuan 3 eta 1 aurretik den.
Gaubeka. Palak ere, Javier Carazo izan zuen une tristeagoko bat, nolabait, figura hundiak zirenak utzi zutenean, itxausti batetik, eta gero Herrio Xarrak, Juan Pablo, eta bere anaiak, eta denek esaten zuten, beharko genuke beste figura bat, beste pilotari bat, pilotalzalea, pilotalekura ekarreko duena, eta han azaldu zen Fusto, eta Fustok bere paper hori ederki bete du, binakako partidutan ere ikaragarria dira. Bai, ondo, eta gero da beste pilotari bat hor, asko ez da ikusi hemen ez da, Asturianu, Galan beda pelotari bat, baina ikusgarriz, Untxe, azte bete jogatu hauen partidua tamen, baina nik ez da, gehiago ezin da jokatu, zelako errebotik gareke amiru terretik erua bezan. Eske, sinestu ezin dain. Norbete jarri zizkiolago izango zen, Bai, Javi Iriondo bota dut izan da, bera bez, arkien zetaben, ez da, nola bota, erosaren zetan erutaben, da. Da paliaz ez da erresa, Zaila. Horrengoan zakearekin ez du asmatu, pelota hotz dago, eta eman behar zaiona baino pixka gutxiago mandio, Fustok. Eta beraz pilota ez da lau kuadroko arrastoraino iritsi. 4-2. Bai, honek egin bidabina, boiz, esakia zentren hause, normalien, ez desakostum dut esakitaten eure. Eta buruz-buruko partidutan, zakea oso garrantzitsua. Ondo orain atzera. Eberto. Gaubekak, Justo, honek ere zabaldu eta horra ez dago iristerik. Biei gustatzen zaie, pilota zabaltzea, ormabikoak egitea, pilota tokirik zailenean jartzea. Eta biek dute akatsik handiena sakean. Biak aurrelariak izanik, erabat normala dena. Baina iruditzen zait gaurko partiduan gauza polit asko ikusiko dugu. Bai, eta oin bikusi jo, Gaubeka ja ormabizek zela markotu zen. Baina da, Fusto da pelotari bat eskumiaz ondo juten dana, eta ez dala izango errez bera itantu esartzen. Atera du, Argentinarrak. Orain ezkerrez eraman, Gaubeka, hortik tanto egin behar da. Hortik tanto egin behar da, buruz-buruko norgehiagoka hauetan, hemen ez baitago barkatzetik. Buruz-buru orokorrean aukerari berez zaritxoa atera behar zaio, eta palaz askoz gehiago. Gazelako errez botado barrez, Gaubeka berape, Ikusto Gaubeka zentretu duela partiduen, Bai. Luze egi. Hor ikusi zuen bezala arrasto bat baino gehiago dago, bata lauean, bestea 7an eta bestean 8:30. Ikizu, 8:30 barruko txapelketa ere jokatzen dela, eta bero irala txapeldun, Gaubeka. Egertu modatu zen, barruan. Zake hau ere luzea, baina barruan izango zena, Gaubeka, egarra, horri utzik. Eta horixe da zuzen ere hemengo pilotazaleak gustokoen duen jokaldia. Bai, eta zelako edartu ikusi dan horin bide pelotarizek, Eurrin topo peloti eta aprobetxau. Begira, hauxe da, zake atera eta aurkariak ekartzen duenean aurrera korrika egin eta gozo pilota jo ostean errebotean sartu. Makina bat, veteranok esan hori didate. Ez dugu ikusten horrelako jokaldirik. Bai. Hemen ba. Ederra, zake hori ere, baina arrastotik atzera egin du botea. Da hortxe da bile, berak gure deu sake lusietan atia, denpori emonditzen aurrera juten berari. Hori nahi dugu Gaubekak amendea partiduen. Atera du Gaubekak, hemen pausua atzera egin du Justok. Eta Gaubeka ederki ari da, Bai. Partere galdu gabe, lehen pare bat ormabiko jo dizkio beldurtzen hasteko edo. Eta orain berriz, naiz eta pilota labur xamar gelditu zaion,
Ederki atzeratu du, ia buruz gain pasatu du. Hori, eta bera badaki, eru nik dabe, amarretik esitzen da, ez da, deus askori bezogotako, eta barri doa peloti, onduk modu horrien, erremati egu, barri da atzea botateko moruen. Irua parean Gorri. Gaubekak utz. Eta... Bota itzo, nik ustot, Bai, gaixi jotakoa izan da, hori bai. garbi dago. Horain zeintzen bere intentzioa, agian bota egingo zuen, bai. Zake oraingoan ere bazter aldera. Eta gero pilota oso egokia da hori, atzetik aurrera etorri eta galanta emateko, baina Bai, orduan eskumuturretik ies egin dio palak. Bai, bota itzo, baina ez du ondo jo. Hortxe duzu, txapapera joan zaio. Justo gainean eta eraman Gaubekak. Ederto. Asa aukera duen Argentinarrak bertan usteko. Nahi duen egiteko. Baina horrapatu ezkero utz ikaragarria behar baita. Horrelako pilotari batek tantoa amai ez dezan. 5-7. Eta hoxe, azken pilotaka da. Goxo, bat ere arriskatu gabe. Ederki zekien, Fustok, nuntze bilen Gaubeka. Bai. Fusto, marka galduan, 5-7. Gauzak hobea da. Hori ere gainean, eta tanto. Gainean eta tanto. Zorte hundiarekin, baina zorteaz gain. Trebezia ere bai. Horlako jokaldietan, horlakoa nahi izaten da, baina zaila da, behar den bezala ateratzen. Benetan zaila. Eta beti zu urtengo horretara, Hanketan ederki jarri dio pilota Argentinarrak euskaldunari. Baina honek, hotela esterrean. Jaka, arroa dutze dio. Gainera, txosta egin du pilotak. Ederto. Ustoa nahikoa du. Utzi du, baina luze xamar. Eta Gaubekak eramaterik ez. Berandu atera delako. Bai, eske bentzo ez da iken, Normali nonek atzera botaten dabe. Baina gero, beste pentsamentu egingo dabe. Hau atzi nongo da, eta bape arriskatu bari lehen indegu moruen, bertan itxi, baina binkuen hain ondo ez urten, Horixe egin du urten, baina hala ere heltzerik ez Gaubekak. Hortxe duzu. Oso garri du, baina berak nahi baino gehiago atera da. Eta 6 kuadro paretik iristear izan da Gaubeka. 6-8. Horreintzak luze egia. Bigarren aukera izanen du. Pablo Hernando Justo bigarren abizena baitu. Baina, pilota munduan, zen horrekin da ezagun. Munduko txapeldun izana da. Argentinaren ordezkari. Probatu nahi izan zuen profesionalen artean, eta esan ez da damuturik izango. Asmatu bai. Berak eta guk. Horrein Ermabikoa kanpora joan zaio. Bederatzi eta 6. Hor da Argentinarra. Gaubekaren sakea. Atera du. Hau laburragoa. Justo. Agintzen duenak. Donto erdia poltsikoan du.
7-9. Amor guzti ez da bezone pilope jogatzen, Bai. Ez da nahi tantua galtzen da Ligaxka luzea da, Javi. Ligaxka luzea da, 8 pilotari dira, eta horrek esan nahi du gutxienez 7 partidu jokatuko dituztela. Baina hauek ere badakite txapelketa hau edonork erabaz dezakela. Eta gero euren artien irabazten duenak badaki bintzete pasu indizin duena. Justo. Edarra. Hori edarra. Horri utzi, eta urrengoan bentsatu. Zuten nintzen, Javi, 8 lagun izan da, partidu bakarren bat galtzea ere posible dela, baina hainbeste pilotari hon dago, ez dagoela horretan begiratzen egon beharrik edo egoterik. Hemen badira txapelketa hori irabazteko, ia guztiak dira irabazteko guduak. Bai. Rekaldek erabaz dezake, Lujanek erabaz dezake, hauetariko edozinek erabaz dezake, baina irabaz dezake Iriondok. Iriondo da, betxu. Edo Fiskarberak. Galdu dauz Fiskarrepe bat irabazitzo, betxu, legunik irabazitzen Iriondoi. Eta hortxe daz, bat irabazitek egin beste, honek bigarren partidu joatzen Bigarren partidu justo, baina aurrekoa irabazi egin zuen, eta... Gauekapua irabazitzen undari. Asko daude, honen artean sartzeko. Hortik ematen dio Fustok, hortik. Kampora. Baina ondo binite hori peloti hori Indarrean ez dio irabaziko, baina bere armak baditu. Bizkaitarrak, armintzakoak. Gauza bat hona badeko horireko. Teknika asko. Bai, eta pilotari hotza. Kanpotik bintzat. Ederra. Erantzuna, errebesez. Botela azterrean. Ez dakit zalantza izan duen, ala zer gertatu zaion? Nik uste erdi geratu da eurrera esatzen da, eta zenien atzara jutuko denporeik iguel etzen emongo. Eta eurrera indeo, baina berandu xamar. Partidu hortxe da, Momentuz behintzet, inok ez den nahi, juen. Hortxe duzu, ezken pilotari gora joan dena, eta esan 35 dela partidua. Partidu markagailuan partidua zen batera den jarri duenak, segurazki ikaragarri gustatuko zaio pala kontu hau, baina partidu luze xamarra jarri du. Izan ere momentu horretan, 11 eta 9 ikusten dugu markagailuan, ez zubek duzuen markagailu txiki horretan, baizik eta pilotalekuan bertan dagoen markagailuan, baina partidua jarrita dago 85era. Jakina. Oker jarrita eta pilotari pentsatuko dute. Jesus, gaur partidu luze izango dugu. Pilotalekoan gertatzen da horlako makina bat kuriosidade. Bai, igual markagailu bera hongo da, eta ezin izango da pasar. Gaubekaren sakea. Justok zabaldu, Gaubeka kanketara, baina huts. Justok eta hori utxen artean sartu beharrekoa da. Bai, ze pelota erraz, guindo, berentzako barrez, eskumina ez da, bisekin ondo moldatzen da, eta eskuskuinu guindo. Bai, pilota garbiagoa zaila da, begira, hor. Eta Gaueka ondo, Balaz, askotan utxe egiten da, hankak egiten direnean, baina hor, Justok lurrean tinkaturik. Ganean da, Gaubeka iritsi, eta kanpora Fustok, eta Fusto ez da ari. Espero que nuen maila ematen. Ez. Nik uste eurria harrapatutu Gaueka berak, eta meritu hondiku oin bezelan Gauekan saki errestu ditzen Fustok, baina gero berak zelako errestu ditzen eskubizekin, tenis imitin da moru denen. Bai. Hori piloti erunen bida. Hori da, askotan, ezker hain ona ez izatean, lantzen den beste errekurtso bat. Bai, beren defentzio hori da.
13 eta 9 eta 14 eta 9. Hori da, Pepinitzo. Txarrenean jartzen dio beti pilota Gaubekak. Beti mini egiten dio. Eta Javier Arkarazok esan digun bezala. Erabat konzentraturik, partiduaren barruan lehendabiziko pilotakadatik. Eta gero hemen nik esango nuke. Ondori da Gaubeka. Koldo, beste gauza bat dugu jokuen. Partidu bai, baina hori lehenko mai pelotari zinak zein dan horrepa esko zango dugu, Hemen ikusten da, ja fusto goizien panto dela, eta... Eta besteak ez du nahiko horrelakorik. Besti pekure dugu nahi horregon. Marta Malau. Horrengoan pilotakada luzea. Justok. Gozatutakoa. Ederki. Belaunak makurtu. Eta indarra besoekin egin. Eta hankekin ere bai. Pilota askotan entzun hori dugun bezala hankekin jotzen bai da. Anda, indarra. Are behien ondo, medidez. 14. Eta pilota aldaketa. Argentinarrak. Parean gorri. Eta Gaubeka zai. Justok sakean noiz egingo. Horti dituzu datua. Egindakoak. Txine. Eta galutakoak askoz gehiago. Hor da aldia ba. Horrein harteko aldea hor dago. Arkegaluan lautanturen aldea dago eta datu horitatik atera daiteke ondori hori. Eta hor detailean, ikusi duzue. Pilotariaren eskua. Hauek esparatrapoa behatzetan jartzen dute. Eta gainera, palan ematen dute jakina esparatrapo hori, zinta, eta gero ekia. Palak aldegin ez dezan. Guzti belantzin bine politikak dira, Guztute, itxasi diez, Hobeto txuetaten hori. Egizte ipaldengo eureke eskuetan botan izardizekik, edo zaitik. Askatzeko joera izaten da bai. Indarra galtzen du. 11 eta 14. Eta zakez Justok hausi izan du bigarrena. Gaubekak 2 eginek ditu. Eta nola aldatzen den. Nola aldatzen den pilota hotz egon edo bero egon. Horrein ikusi duzue. Gaubekak zazpiparean jarri du pilota eta honek botea gora egin beharren ia bera egin du. Hori ezinezkoa da, baina erabat bote indargea egin du. Da ondo jota junda barrez, Hortxe begira, tira egin du erabat pilotak. Berriz ere jarri dio. Berriz ere jarri dio Gaubeka, gara eraman justo, korrika egin behar. Hori gainean da. Gaubeka, ederra. Ederra pilotakada. Ederra pilotakada eta ederra tantoa. Baina oin be, partidu guztitzen, oin arte behintzet, zelako hartu da bide eskarraz bai defensan egiten. Bai, errebesez egiten du. Errebesez, da konfiantza askoaz barrez, Bai, izango balitze horixe. Bat balekoa egiten duela eta bestea kalekoa egiten duela, zango genuke, bueno, baina 10-8 balekoak egiten ditu. Amasei eta maika, ormabikoa, kanpo. Tanto boro bildu nahi izan du. Bai, da nik uste larra ipaseu dela. Hor, gehitxu izango zen hori. Oso gutxitan ikusten dena, palaz buruz buru hiru ormabiko bata bestearen atzetik. Baina hortxe bukatu nahi izan du,
tanto Gaubekak. Bai, paseu inda apurtxoa bera, da ja kontrola galdu indau. Bai, begira, hortxe. Bai, Aldatu egin behar izan du aldatu postura. lehizin da posturia. 12 eta 16. Hortik tanto bukatu behar da. Egin duen bezalaxe. Eta zakeak gaur ere erabakigarri gertatzen ari da. Bai, horra eskerrea eta mutzu bentaja asko ikungo dugu Fustok, Aunque, oin arte bintzet errebesaz danak edutuz, baina... Bai, baina desberdina da, boskuadrotik zartu edo bederatzitik zartu. Hori. Amairu eta 16. Justoren zakea. Erdi-erdikoa. Ederra hori ere. Ederra pilotaka da. Motela azterrean. Ez zuen beste aukerarik egia esan. Egin zezakeen bakarra horixe zen. Eta ederki jodu pilota. Gozo beti gora. Erantzunik gabekoa. Edartu atrapelzo pare marrez, Bixi urten da horre peloti horrek. Bai, ikusgarria izan da Gaubekaren ahalegina. Baina horretan gelditu da, ahaleginen. Amalau eta 16. Javier Arkarazo, 15 eta 16 da markagailuan. Barrido, Eta ematen du Fustok aurrera egin dezakela. Bai. Ematen du, Ikusten dana da, bai, lehen besan du, teknikatik eta Gaubeka ondo pelotari hona da, baina beste deporte batzuetan ikusten da moruen indarrak deus asko esan gure. Bai, eta hemen hori ikusten da, Fusto ikusten da indartzu. Bai, nik esaten nuen batipat Gaubeka dizdiratxua ikusi dugulako. Dizdiratxua esan nahi dute ondo jokatzen eta ikusi dugu, bere honean ikusi dugu. Eta aldiz Fusto erabat ondo ez, lan erdietara iristen ari gara eta markagailuan Eta hortxe da. ez dago alderik. Horrek esan gure dugu, ez da? Horregatik esaten nuen, ikusten zaio Fustori gaur ere asko egin dezakela pilotan. Azken tantu hauetan ikusi dugu ondoen eta honek bere motor handi hori martxan jartzen duenean. Ba, eta ezin duzu geratu hori. Horreta barreze ikusten hasi gara, saki bedarko egin dau. Honek ordu asko sartu dugu, saketan. Bai, eta palarekin asko, eta paletaz darruzko pilotarekin beste milioi bat ordu bai. Eta hori antzeman egiten da. Gaubeka, barrura ondo, pala puskatu du. Erdi-erditik puskatu du pala. Argentinarrak, eta gauza kuriosoa. No tanto, Eta tanto lortu. Eta hau bai oso gutxitan ikusten dela. Begira. Hor, Gaubekak eraman. Gero, hor pala erabat puskatu egin du. Baina hain efektu arraro hartu du pilotak. Bote egin eta zabalera joan dela. Begira, hor pala erdia du. Eskuan. Botea egin eta zarera, 17 eta 16. Eta orain arazutxoa. Argentinarrarentzat baldin eta gustoko beste palarik ez baldin badu. Eta ez pentsa hori ere askotan gertatzen da. Bai, baina ikusite nik beti zato, ze pelotari da ikusite ensegide gertzen da, bauko espadauko pali ondo. Bai, hori egia da. Bai, da nik uste honek ondo ingo duzela. Ez dakit behar den bezala adirazi dugun esan nahi genuena, baina garbi dago pilotari batek arreta sartzen duenean bere prestakuntza, arreta sartzen dituenean partiduak, pilotaria denean, profesionala denean,
palen kontua ere zaindu egiten du eta ez da etorriko pala bakar batekin eta probatu gabeko palarekin. Hori esango du. Badira horrelakoak ere, baina Bai. gehienak ez, zorionez. Amazazpi eta amazei. Ikutezak ezunez, pala hau ere lehendik ibilitakoa da. Oste ditu bihotzaldean pilota kolpeen arrastoak. Justoren zakea. Zake luzea eta ona. Eta barruan izan da. Barruan. Utzi egin dio pasatzen luzeek izango zelakoan Gaubekak, baina barruan izan da. Da txarto junda, Pelota txarra, kindu Gaubeka sartzeko, Txarra. Bestela etxen utziko. 18 eta 16. Gaubekak atzera. Justok, erabaterik ez, atzera joteaz gain, erabat bastartu diolako. Emezazpi eta 18. Egira, ze pilotaka da, doktorea. Baztertuz. Hau ez da beste jokatzeko era batzutan bezala. Sartu eta gero bidali. Motorren bezala eman behar zaio. Justo. Eskura. Eta eskura emateak. Hori dakar gero batzutik. Gero korrik egin behar zera. Ederra pilotaka da Gaubekarena. Ikusgarri izin da tanto, Da bitxek ondo joa dute barrez, Pelota gatxak eruen, atzenien eurrin topau. Eta zelako tanto egin dugu Gaubekak. Hor bai eman dio lago gutxu. Eta hankak ez zituen erabat behar den bezala jarrita, baina hala ere gozatu egin du eta Emeretzita mazortzi. Sakez. Estreneko falta. Gaubekak justok egin du berea. Sakez 3 lortu ditu argentinarrak orain artean. Eta Gaubekak 2. Hernando Justoren zakea. Arrugan justu. Horein du. Aukerakoa. Hori bai pilotaka da. Esker garbi-garbia behar da. Hori ekarri alizateko. Bai. Peloti goiti barrezan bajatu jakon eskerrera horre. Ederki jotakoa. Ederki bazterdutakoa. Horre ikusiko, Nola baera man hori. Eta eukimida esker bat ona barrez, berak fustu deko moruen intertzua. Bai, rekalderena edo. Hori da. Lujanena. Hau bai pilotaka da. Erreboteri badagoen. Ez. Erreboterik ez, naiz eta arro zetorrelako pilota aukera txiki bat eman dion. Fustori. Eta gozatu hau da, gozatu. Begira. Goiko posturarekin, baina pilota goian jarri. Horra errebotea. Eta eramaten ez. Gaubeka. Berriz ere jarri. Justo. Ederra. Hori da eman hori. Hori pilotari eman.
Horren kontra zinta juen, lehen esan du muruen, indarra zer da, baina horretan jo eskero barrez. Ikusi zazue, gozatzeko moduko da eta begira, zer egin duen. Hor, ekarri. Berriz ere, eraso lanean Gaubeka eta pelota erraza etzen, eta begira. Barrutik barrura, ze abiadura eman dion pilotari. Orain arteko pilotakaderik politxena edo politxenetakoa, gustora gelditzeko modukoa zen. Gustora gelditzeko modukoa izan da. 21 eta 19. Hori ere gainereta da. Hor sortea. Suerte egin dau, baina. 22 eta 19. Hor korrikaldi bizi egin behar izan du eta antzematen zaio. Fustori, baina bere korrikaldiak izan du. Saririk. Baina hori ben normalien honek erraze duten dabe beste batzu pino. Bai, gero gainera botela azterrean, eskerrez, behartuta. Bai, pelotari jedanak, beste aukerarik ez dugukin, ze ez da lego aire sartzeko eta hoxe be politxoen. Hortxe dago, saki honen ondorio. Horixe da. Erraza da, oso erraza adierazten nola jokatu behar den Palaz buruz buru. Eta hainbesteko trebeziarik ez baldin badugu, tantu hau gogoratzea aski duzue. Zake baztertua, luzeantzekoa, eta behartuta arerioak ekartzen badu, pilotaka da errebotera, eta bukatzen dira festak. Bai, eta ez da, zetan errebotin, zetan arrime hau amenda. Erdi rebota eta beneku da. 23 eta 19. Hogei eta 23. Arbe solteu hitzo, garbi ikusi da. Horrengoan bai. Horrengoan eman egin dio. Eta tokitara kuantzaio pilota. Ramos Mejia herrian, Argentinan, Buenos Aireseko herrialdean. Egoteko pilotariari. Gaubeka aurrera. Justo aukerakoa. Eta aukerakoari ez dio. Utxik egin. Da gaiz partidu polit ikusten, Oso polita. Bai. Manoa jokatzeko. Oso polita. Pilotak ere egokiak, ez dago pilota gehiegi ere. Pilotak da haundia behar da buruz gain pasatzeko. Zate baterako hau. Gainontzean jokatzeko pilotak dira. Bai. Hor Gaubekak korrik alditxo egin du atzera, baina inungo itxaropenik gabe. Justo. Gora. Hauek elkarri zake guztiak oparituko lizkiekete gustora. Hori bai. Atera ezazuzuk. Eta barri oso guztietan. Nik egin edozuk egin, danak atera itzazuzuk. Ez baita dude ohituta. Zake lanetan. Bai, nik uste dut. Oinen bideguena ondo, enbidabe, Aunque gustura ibili zeu pelota barrizaz, eta enbiozuz, justo pelota ja bizizaz minuntizien dau. Ikutu bakarrik eta peloti urri motan da, hori, bideo peloti kanbizion bideo lantzin behin. Bai, nahaztu egin behar du. Partiduari bere inertzian, bere joanean utzi eskero. Azken baten ikusi eskero barrezelan da bilen, beren pelotia. Gaurek agartu beren pelotia, justuena. Eta ezin dugu dominau, errez dominetan dago hori pelotia. Hortxe duzu zaskia. Badira 8 pilota. Zazpi hori ustut. Bat falta da.
Portu egin zen itxuraz. Horien artean hartu behar da. Gaueka Fusto eman die pelota honek proba dezan. Eta diru errea da. 20.000. Irutanturen aldearekin. Zelan aldatu ikendan, Ederki. Pilota ontzari. Horrela eman egin behar zaio. Eta pilotan ezker bizia edukitzeak asko balio du. Gaur egunien barreze, nik ikustutuna da Fusto de konbentajitzela da, danan ikusit ez da, bai Rekalde eta bai Lujanda danak eskumara eta atamutze zube edarra deko. Deskerra eta atamutze zube, minen dizo ituz. Biak dituela, egokiak. 25 eta 21. Gaubeka, Julia Mandio, eita, Fusto gere, helduko alda ez. Baina, hori botata onda, itxan ze. Goxo bota du. Baina aurreko bi pilotakadak. Zelako errestu izen diez, Haundiak. Hori bat. Hau bat. Aurkaria egintzen ari zela ere, eman nahi izan dio. Eta gero, errebez ez oraingoan ere aurrean utzi du Armintzakoak erantzun gabe. Kanpora hori. Hori kanpora. 23 eta 25. Lehen esan dizuegu partidu haseran 16 eta 11 irabazten izan da Gaubeka. Hobeto ari zela Gaubeka, baina beste galderik etzegoela markagailuan eta abar, orain hobeto hori da Fusto, baina markagailuan bitanturen aldea da, eta hemen datu erreala hori da. Eta hemetik aurrera ja, kontu zekuteko tantu diez ja, Begira. Gaubeka. Erazoan amorra eta herida orain. Formabikoa. Edarra. Eta laugarna. Hale gaukeri ideko nien aprotxo egin dago, Horre garbi da. Da hori, bideu. Ondo dominetan da barrez hori. Igerri dio ederki. Argentinarrak. Baina Igerri arren eltzerik ez. 24 eta 25. Hau bada horrela. Da tantu barrez ikusten diez burrukatute, hiru pelota zua jo. Fusto, barrura ondo. Gaubeka gerrebez ez eraman, Fusto berriz ere. Nola zabaldu nahi, baina gaixi jotako izan da. Hortik, a ber, Gaubeka, eskerrez. Ezin behar den bezala atera pilota, baina eskubiz bai. Hori bai, edarra esan. Eskubiz bai eta berdinketa. Hogeita bosna, partiduko hirugarren berdinketa. Gogoratu lehen da bizi hiru eta utzi izan dela aurretik Gaubeka. Gero 7 eta 3 ere bai. Gero xegotorri dira berdinketak. Ama seinalen da bizikoa. Eta orain 25. Baina emozio dago, ez bakarrik tanto partidu esan doien, osea, partidu guztiz da jokatzen ondo markagailuaz be, emozio dago. Ez da, sarriten ikusi honago partidu bana-bana. Zaila da. Eta oraindik hoberena egiten zaigu. Azkeneko martantu horiek. Edarra Gaubekarena nola eraman duen. Hau ez da hobea. Eraman horra hori ere, Erne.
Hau izan da tanto darra. Benetan tanto darra. Pozik dabil, ikuslea Bilboko Deportibon, ikusten ari denarekin. Hor jarritako pilota, nolabait jarritako pilota, eta botela esterrean, justok ezin eraman. Betxo, dago itxe pantu da, Hiru lau tantu berak egin dauz. Bai, hogeita Segidan. emeritzi eta hogeita iruatzetik izan da. Hogei eta hogeita lau ere bai, baina hortxe boladatxo harrapatu du, hogeita bosna berdin, eta horrein hogeita zei eta hogeita bosta horretik. Barrura, justok, zabaldu, gaubekak, hormabikoa, erraz helduko da. Da eruen. Ez hain erraz. Ederra hori ere. Lehen jarri dion toki berean jarri dio. Bai. Errekurtso hundiak ditu gaubekak. Zela nahi egodan leheneko. Horma bizetara. Horri ikusiku. Hori pelota gatxada eruteko. Bai, ematen zuen gutxiago aterako zela, baina ez gaiztua izan da. Gero berak baztertu nahi izan dio. Eta Basirudienean tanto antxe amaituko zela, begira. Ezker horman jarri du pilota. Hogeita zazpi eta hogeita bost. Hortxe duzu, gaubeka ikusgarria beretan irudia. Ikusgarria. Bai, hanki zara neukindo dia jodau benien, Osa, gaidien jodau. Aida jodu. Partidu oso politia ikusten ari gara. Hori ez, ja. Hori utzi. Hori ez, ja. Hogeita zei eta hogeita zazpi. Azken txampan erabakiko da irabazlea Euskal Herriko buruzburuko pala txapelketaren barruan. Hogeita amabostera da partida. Eta hogeita zei eta hogeita zazpien dira. Eta pala danak altu duk izamen, hemen ezin da jakina nok irabazik dauen, Ez dago egertzerik ez. Arestian entzun dut, dirua doblean. Tanto bakar baten aldea zuenean justok, baina ez dut uste orain, hanbesteko erronkarik izango denik. Hortze duzu, Aidez, hogeita amabi aldiz sartu da gaubeka, hogeita amazazpi aldiz. Justo, eundalaro gehieta, amalau pilotaka jo dituzte. Eta hori oso datu esanguratxua da, kontutan izanik. Palaz ari direla eta buruz buru. Atxeden alditxo hartu dute, bide batez. Bi pilotariek ondo merezia dute, erritmo handiko partidu ikusten hori garelako. Jokatzen ari direlako. Falta. Horrein falta. Eta iruditu zait, Javier Alcarazo ez dakit nirekin bat etorreko zaren, baina konzentrazio eza iruditu zait oraingoan. Ezak egitera joan da, ez dakit Federik gabe bezala, edo... Ez dakit? Peloti berape, bote motxa hitzo. Bai, baina ez dakit. Horrelakoetan bote kaskarra egitakoan ondia eman da... Bai, pasa, itira jombida hor. Baina hori tanto idartu etorzeago gaubekai. Justo bote lasterrean... Txapara. Kantxa eta kontrakantxa bere izten dituen arrastora. Joan da pilota. Hogeita bederatzi eta hogeita zei. Hemen asko pentsetan ongo diez,
Hau partidu bero izango da finala. Bai. Honeta pentsetan da sarriken, bueno. Partidu hona ateratzen denean hori esaten du jendeak, baina... Oino, goz asko, guzi beti ez. Lehen da izibintzat, ea nola amaitzen zaigun, atxekinak gertatzen ari zaigun partidua. Sakez. Bere 30. Gaubekak eta Sakez 5 baditu. Edarto inde barrez. 3 ditu Fustok. Faltei dagokionez, Sakez falta bat du Gaubekak eta Fustok 2. 30 eta 26. Eskerra diruri jokatzen ez dugun. Ez dela partidu honetan ere, Kulpakemin galanta eraman daiteke etxera, irabazi edo galdu tirua oso nabarmen egon baita, bai alde batera eta bai bestera. Eta noka sartau, Ez dago asmatzerik. Hogeita zazpi eta hogeita bar. Hemen batzu dinu, Dana kamisetako, Bai, beste zarbe pentsatzeko, esaten dute, baina hori... Erreza ez da izango hori. Erraza balitz. Askotan egingo lukete. Eta Gaubekak badaki, zein garrantzitsuak diren tantuak orain. 30 eta 26 aurretik jarri da eta partidua erabat txikitzeko aukera hor izan du, baina oraindik hemen sufritu beharra dago 35 ailegatzen. Hogeita eta 27. Lau tantoren faltan, lau tantoren aldea. Partidu zelan kamizetan da, Zaso baten lan esan du nien, justo hortxu ikustu, eta ikusi behiken izin da, eta behitu, zelan aldatutan partidua. Gaubeka. Bota jarri. Hortxe jartzen dio. Behin eta berriz. Hanketan. Esker egokia duela, baina hanketan jarri eskero. Esker alde horretan. Bai, horrepen mine egiten dago, Baina intentzio guztia Sánchez binete barrez pelotia, Bai, badaki horti buruz gainez duela pasatuko. Gainera postura horretan are eta gutxiago. Baina hortxe jartzen dio. Aten indarri gabe. Esker hor maikututa edo ikutu gabe. Eta 32 eta 27. Gaubekaren zakea. Ederki ateratakoa. Justo indartxu. Gaubeka botela azterrean. Justo, Gormabikoa. Horrek ez durantzua. Perfecto, un dia eman dio pilotari. Hogeita zortzi eta 32. Begira, Eskumuturrarekin nola egin dion Justok, palari, hortxe, eta ondorioz pilotak efektu hartu duen sare aldera. Hemen ikusiko dugu. Hortxe duzu, eskumuturra erabat. Okertu eta zuzenduz. Eta berriz ere, espera ere, hor da saskian, Argentinarra. Armailetatik entzun duena kantxara eraman nahian. Dena aldatu, ez dintzioten eta pilota aldatu, joko aldatu. Kontu zukumida berako, pelota barriaz beti da gatxauetaraten. A ber, zelan moldatzen den. Lenda biziko gauza behintzat zaketik handia eman behartzaiola. Bestela ez ailegatzeko lau kuadroko arrastora, ez ailegatzeko arriskua zaten bai da. Guztu barruan eta Gaubekaren amorrua. 29 eta 32.
Etzen gaizto hori ere. Ni uste dut Dormabiko gotan izuela. Bai. Ez da gaixi gotako izan, ezik eta pauzu atzera egin du. Markatu nahi izan du. Jarri pilota. Eta orain 30 eta 32. Sakez bost ditu. Fustok ere. Da hemen ezin da, ezin da esan zein egirazeko dago noreño. Ze ikusi moduen peloti kanbiz dut, ze esan gure dauen, Azar deusakiaz. Bai, sakeak hori du. Palaz. Edo asmatu, edo galdu. Erabaki garria bihurtzen dela alegia. Gaubekak eraman, hor da Fusto jarri. Gaubeka, bote txiki egin dio pilotak, baina ederki atzeratu du. Eta baita 33 garna dortu ere. 33 eta 30. Botek askar xamarra egin dio, baina gerriak ederki sartuta. Gerria ederki sartuta. Beira, hortxe. Da hori bezelan ipin jatean eskarreko hormara, Zelako errez botaten dugu, honek mutilio honek horra. Bai, honen pilota gehienetan txarra izaten da Arerio erintzat. Hogeita amairu eta 30. Zakea da. Justo agintzeko egokia Dormabikoa. Heldu egingo da ordea Gaubeka. Eta nik uste dut Fustok ez duela asmatu. Ai, barruan. Hori izin da peloti, Ai. Politia hau ere. Hori kanpora igual. Bai, Txapara. Txapara, eta tanto honen barruan ikusi ditugu 3 lau pilotaka da. Bereziak eta edarrak benetan. 34 eta 30. Begira, bere burua lurrera botata, ze pilota eraman duen Gaubekak, eta gero, begira, goitikan, hori oso zaila da. Hori benetan zaila da hori. Ezkerrez, pilota pasatua zuen beste aldera. Benetan, gaiztoa pilota. Gero horreztu gozatu, Gaubekak, baina ala ere, aurre xamarrean jodu eta behartu egin du Fusto eta txapan. Bukatu da tantoa. Arrastoan esan nahi dut, kantxa eta kontrakantxa bereizti dituen arrastoan. 34 eta 30. Tantu bakarra falta du garaipena lortzeko Gaubekak. Eta asmo horretan atera du bere azken sakea partidu honetan. Gora, 35 eta 30. Garaipena Bizkaitarrarentzat oso partidu hona jokatu eta gero. Aspaldi baten egiz izan da, Koldo, ez dut ikusi gonoko partidua da, hain edarra. Ze benetan izan da, lehenko tantotik hasike, burukatute, nik ez da, bana-banan ez da erreza partidu egolako partidu ikusti eta gaur repentot partidu edarra bat ezkin jaztuko honek. Egira, hauxe, azken tanto errepikatuta, goiko txapara bidali du Argentinarrak, 35 eta 30. 6 tantu lortu ditu Sakez Gaubekak, 5 Fustok, falta bat Sakez Gaubekak, 2 Erru Sakez Fustok. Guztira egindakoak 20 Gaubekak, 7 galdutakoak, 23 egin ditu Fustok, baina 15 galdu ditu. Eta hori izan da gaurko partiduan alderik handiena, dudari gabe. Azkenean garaipena Gaubekak, 35 eta 30, eta hurrengo zita, jakina, bihar eskupilota izango da, baina astelenean ere zita dugu. Gernikako azken astelena da, Urriko azken astelena, eta horri izango dugu. Bai pala, bai zesta, eskua ere izango da, pilotak leku handia izango duain egun berezi horretan, ez da? Egun edarra, Egun edarra. Aber, denpora edarra bat Horrela txeguraldia egiten badigu. Bai, ikusgarri izango da. Erki, ikusi duzue, ikusi beharrekoa Bilboko Deportibon, hortze dituzue datuak, eta aipatutakoa, alderik handiena izan da, Fustok askoz gehiago galdu duela Gaubekak baino. Hauxe beraz, eskaintzeko genuena Bilboko
Deportibotik guk ere gozatu ederra hartu dugu partidu ikusita palaz buruz zaila delako horrelako partidu borobila ateratzea, baina ateratzen denean gozatu egin behar. Eskerrik asko zuen arretagatik eta ez ahaztu, biharkoa ahaztu gabe, astelenean berriro ere pala eta zesta protagonista izango direla Gernikatik. Eskerrik asko zuen arretagatik eta gustu baduzue, segi gurekin.